Zergatik hasi, teorezko baino, materiaino, zari zoratzen dugunea, hasi golearekin, eta urtin ziren, bakezunen agartzen dudan hori zaretu izan. Orduan, alebenu karikatzarte mutilekin hasi goea, aurten golezen azartu duguna, oier, handueza.
eta Joaquin Ezkar, izbiotik arazteu, bertan esena nabarmenduan jokalaxe, Maren Arrero. Ontsa karreko izut. Zezkau? Eta bertan golatzak egiten die, Ikastena jakin. Lander Mataz. Amigo, ¿tienes Coca-Cola? Son Cuba parece de Roma. No me nadie. No le falta nadie nada. Eta bertan izena nabarmenduan jokalaxe, Amets Anueza. Aymar Gömbe.
sartu duna, Manuel Guerra. Markel Eskuntza. Berriro ere altu nahi det talde honen izena, nere gatik eta taldeagatik eman da
gaitezu edena. Beti presente ana laguntasuna, olakoa da anaitasuna, posten dezue barrena. Berriz guztia nahi dut eskertu, zuen aurrera arroa gertu, niri tokatu zaitena, baita talderik onena. Nola batzutan batzuk izaten, degun nahiko sorte txarra, lesionatuta denbora luzez, tristura eta negarra. Baina taldean hainbat mediku, zenbat pazientzi, zenbait meritu, ez talde kaskarra. Beharrezkoa zuen laguntza, denon artean aurrera bultza, zuen poz eta indarra, daukat eskertu beharra. Naiz eta aurten eduki degun, izugarrizko aukera, azkenerako ez dugu lortu, nahi genuen igoera. Ala eta guztiz ze alegina, ze gogo indar eta ze grina, talde guztia batera. Alere gogor lanean segi, ametsak bihur daitezen egin, jarrai dezagun aurrera, ezin hobeak bai gera. Unai Juaristi bere lagunek anaitasuna kamisetie emango zo, eta Pedro presidentie plaka bat urrun joritz, horrez, horre ona, atxalo bero bat. Anaitasuna porterizek ahaztun portero Matxare honi, favorez txalo eroa derrizen, kasuan bero orkeztu hartu lekukunak, kamisera demagozo, eta Pedro presidentik, plaka bat anaitasuna honi. Zerri asko hasi? Gracias, Miguel. Urru bai, akonda horri bizetan.
Ekaina gota bi hortan, bueno, mikrofonoin arazo txiki bat egin duen, da hitz batzuk erauzkoen pendiente zareo, eta hori nahi ditzeki eren. Bueno, bi gauze bat. Bestia, luzako asuntan, bagarrien, xek sorpresan arrozizten da, zauze prepote garri eta asmaute, baina. Bagarrik, eskerrak eman, lehenengo tiken direktibai, eukituten bai jokon nunin 8 urtin eta bai internatzen hasi nintzen berriza, eukin lehenengo direktibai, entzun lanatik 16 urtin, eta konfiantza dinerekin entrenatzeko berriza. Gero biharrengo direktibi bai, direktibo sartu nintzen nahi, kargu desentego lan desenti matzen, baina uste bueltan esere eman geniola klubei eta gauzek nahiko ondo juntzila eta bai nola ez ongo direktibi dana mandibelago oso guztu honezelago behasegin eta dana eskertzu begutelago. Gero eskerra eman bete ni hona izen momentzan zuzendari bezala hona izen urte hauetan eukituten nerekin ondin danak, entrenadore danak bai ekipo desberdinetan ondin entrenadorik behasatiken ez bagitizen klub hau etzalago izango dan bezalakua lan handuzek jebelako, musutruk kolore bat asko matebelako, klub bat asko matebelako eta hori asko eskertzegu da eta nola ez nire ondu nire diarrak ondo nahi tuituen German entzaun txai eta non segundo falta din Agustin eta Mendia, Alberti eta Josuen Marainei, Josei, sobre todo baina bai barru nagoen eta gero nola hori entrenadorina, oin beste partizitorrek gero nola ez eukituten jogaretan nahi generali, baina sortu honi eukituten nahi diak da bronka askoa jutxigelago Patrik baina parre asko indula gore eta momentu ahaztezinek jatzizte. Zuetan nahi, ezkerri asko menta. Bukatzeko esan, dano batea, elkartasunez eta humiltasunez, zeitzen badeu, klube handixi zeti zeigurla. Baina dano batea, eta guztasun galdu, favorez.